Aipatu dituzu faseak, Idoia, Maitan eustotzuk azalduko izkigu zula, ezta? Ze fase dituen? Bai, lehenengo fasea, fase maniakoa da. Eta, bueno, esango genduken da, fase maniakoa. Ui. Bai, Vale. zuzeneko gauzak. Bai, hori da, zuzeneko gauzak. Dago, fase maniakoa, bigarrena izango zen fase hipomaniakoa, hirugarrena fase depresiboa, laugarrena fase misto bat dago, eta bosgarrena eutimia da. Jungo gain banan ikusten. Fase maniakoa da, poza, fusio handia dago, emozio positibo horiek edo positibo ditzen ditugunak gehiegizkoak dira, ez dira oso errealak. Autoestima oso altua aukitzen da, baina altuegia, ze askotan ere, gureak ez dien gauza asko uste ditugunean, mundua jan dezakegula adibidez. Hor, energia ikaragarria dago, eta orduan pentsatzeko, pentsamendua azkarra, hemen lo egiteare kosta egiten da, eta askotan, loa ezin da hartu hainbeste ideiak daudelako ordun. Hemen esango genduken garela goraldi horretan eta gaixotasunaren kontzientzia galtzen da. Orduan hau momentu hau ematen doez, ondo dagolako hori, baina kontuz hau da fase maniakoa. Fase hipomaniakoa da, fase maniakoak dituen sintoma berdinak, baino gradutxo bat gutxiago. Pixka txikiagoa izango zen. Hirugarrena fase depresiboa, fase maniakoan alderantzizkoa. Hori da. Hemen gertatzen dena da, esango genduken tristura, lurra jotzen dugu, pentsamendu ezkor asko daude, suizidio eriotzarekin ere zerikusia dauden ideia asko izaten ditugu, nekea handia, ezin dugu gauza asko egunerokoan egin. Autoestima lurpean. Lurpean, janariarekin ere ez, jan edo ezer, edo gehiegi. Orduan hemen ikusten dugu beste aldea kontrapartida hori dagoela. Eta gero dator fase misto bat. Eta fase misto honetan eman daitekena da fase maniakoan, hipomaniakoan edo depresiboa nahastuta. Dena batera esan genezake? Ikusi ditugun, sintoma guzti horiek nahasiak, denak batera. Eta eutimia izango zen gogo aldarte egonkorra. Hemen ez dago sintomarik. Hemen Idoiak esan duen bezala berak izan zula paziente bat, baina esango genduken egonkor edo lasai dagoena. Orduan, hauek ikusi bar ditugu eta jakin barra dauzkagu, ze bestela beste pertsona batek hau balima daukagu, gusteko dugu, nahita egiten duen gauza badala, eta eske sintomak hauek dira, eta hau da bere gaixotasunaren diagnostiko bat, edo ikusi barra daukagun zerbait. Benetan interesgarria zimat fase, Bai.